Arranoa eta beste gaztiak. Arrano, asko jakin batek, nekegabe, janaria bilatzeagaitik asmatu eta zabaldu zuen bere jaiotze egunean eman nahi ziela mai edo baskari eder bat beste gaztiei. Heldu ziren, bera baino hegazti txikiago batzuk. Arrano prestu honen etxera. Eta barrunbean zeuskala, itxi zituen ate eta irtenbide guztiak. Hil zituen banaka, eta berekin egin ere bai, egun askotan baskari ederrak. Ipuin honek dio, gizon handi eta beratz batzuen baskari emate eta beste palagagarriak dakartela gezur eta asmo gaiztoa nekazarien kaltean. Hau ikusten da, bide txarreko irabazi nahietan. Eskainiko lizkieke aurrez diruak, erruki balituzte bezala. Eman ere bai, epean, gari eta artoak. Hau da, arranoaren baskari eskaintza. Baina beren bizkarretik gizenduko dira. Eskatuko lizkieke, emanak baino gehiagoak. Laster egingo dira nekazarien gari eta artoen jabe. Aberaztu dira berak, horiek argalduaz, koipe guztia jandielako. Hala bada, herri askotan dira arrano gizenduak, eta nekazari gaixo berak argalduak.